Bueno, egun ondan hori, Otsaileko kulturetzeko artezkaritza batzordeari hasiera emongo deutzagu. Bueno, lehenengo puntuen, gai zerrendan ikusiko zenduen... Vale. Bueno, egun ondan hori, 2023ko otsaileko artezkaritza batzordeari hasiera emongo deutzagu. Lehenengo eta behin, esan beharra daukat, bai, galdera esken atalean aiztu jaku galdera bat zerrendatzea, hain zuzen EH Bilduko 371 registro zenbakiduna, baina deialdiagaz batera galdera bai joan da, izan da idazterakoan, hor edo artxiboa ebagi da, edo aiztu egin da, edo dena delakoa, baina landuko dugu, deialdiagaz batera bialduta dago. Hori, aitatuta, 2023ko urtarrileko aktaren baieztapena edo aprobazioa badukagu ezer esateko. Ez dago, beraz, onartutzat emongo genduke aho batez. Hurrengo puntua, kulturetxe erakunde autonomoaren obligazioak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzko 2022 abenduan 31ko hiruhilekoen informazioaren barri emotea. Bueno, deialdiagaz batera txostena joan jatzue, eta txostenan ikusiko zenduen moduan, ondorioztatzen dena da, ordainketen ehuneko ehunean lege epe barruan egiten dela, epe barruan ordaindutako fakturen ehuneko 97,7 erregistro dataren ondorengo 30 eguneko epean barruan onartu zirela, eta ordaintzeko bataz besteko aldia 4,82 egunekoa izan dela, 2,04, 2,75, urria, azaro eta abenduan urrenez urren. Eta, hori da orokorrean txostenak dinoana, ez dakite zer esateri daukasun honen inguruan, bestera puntu hau ja jorratutzat emongo genduke. Ez dago, beraz urrengora joango gara, Getxoko kulturetxe erakunde autonomoaren 2022ko ekitaldeari dagokion aurrekontuen likidazioaren barri emotea. Urteko likidazioa txostena deialdiagaz batera joan jatzue, ez dakite honen inguruan ezer esaterik daukazuen, hor daukazu informazio guztia. Orduan, informatutzat emoten dugu puntu hau, eta urrengo puntura joango ginateke. Getxoko kulturetxearen behar estenikotarako laguntza teknikoaren kontratua, UTE Musike Barri, CIF U75-2-15-580 enpresarekin adostutakoa luzatzeko proposamena. Negaz deialdiagaz be, txosten guztia joan jatzue, eta badakizue, kontratu hau esleitzen gengo zala, arrazoi batzu direla medio desertu geratu da, euretariko arrazoirik nagusienak izan ziren, kulturetxea Musike Barrein zuzen be, Euskal Herriko programaziorik handiena eukala, Euskalduna jauregi alde batera itzita Euskal Herri mailan, eta horrek enpresari langile asko eskatzen dautzola, zerbitzua emoteko langile asko behar dauzela, eta zailtasunak eukiezala batzutan, baina behin hori landuta eta gaindituta aurrera egiteko presa egongo litzateke, beste parrafo bat, kontratuko parrafo bat, lizitazioko edo plegutako parrafo bat argitu eta gero. Hain zuzen be, figura polivalente bat eskatzen zen, ekitaldi txiki formatuko
ekitaldiak egiteko, hau da, ez da opera bat egiteko tekniko polivalente bat eukitea, baizik eta hitzaldi txiki bat danean edo infrastruktura gitxi eskatzen dagoen ekitaldi bat egiteko danean, tekniko polivalente bat egaz eukitea. Hori argituta ja, ondo dago ja landuta, eta gero beste alde batetik, kontratu honetan, lizitazio barri honetan egindan izan da, ordu kopurua errealitate batera egokitu. Orduan horregaitik agertzen da aurrekontu apur bat bajuagoa lizitazio aurrekontuan, baina hori delako orduetara egokitu delako. Bai aurre ikusten zen 3% igoera bat, eta hori holan jasota egoan, baina landuta eta eurek berba eginda, sektoreko enpresak berba eginda, beste 13.000 euro igota kontratu hau aurrera egin lekie. Beraz, hau guztia, landutako guztia, ikusita gero, plegua aldatu egingo da, esandako zentzuetan, eta bitartean prozedurak baimentzen dauen prorroga forzosa hau da dakarguna batzordera. Badakit honen inguruan gero galdera bat erregistratuta dagoala, ez dakit gero erantzun dat emongo zenduken edo ez, baina gitzi gora bera horrek dira azalpen guztiak. Gonzalo. Sí, gracias por la información. Lo único, el nuevo pliego, ¿cuándo va a salir? Si tenéis ya prevista una fecha más o menos estimada. Gracias. Eta prestatzen dago saldatzen eta bar, eta aldogun momentuan ja fiskalizatuta eta bar dagoanean, botako dugu bere prozedura. Baina momentuz, hemen dakargun prorrogagaz zerbitzua bermatuta dago, beraz. Mikel? Aprobetxatzeko guk galderak sartuta genukala eta berriro ez hitz egiteko honen inguruan. Hemen ekartzen dugun puntuan, luzatuko da lehen lotearen prorroga egiten da, ez? Bai. Esan dugu guztira lehen lotea eta bigarren lotea ez direla esleitu. Eta galdera, hor duda sortu zaizio gu galdera genukalo honen inguruan, azaldu diguzu orduen eta birukatituaren inguruan, baina zergaitik ez da luzatzen zergaitik bakarrik lehenengo lotea luzatzen da eta ez bigarrena. Lehenengo lotea da musike barrerekin zerikusi okan eta bigarren lotea musika eskola eta... Bere sasoian, okerrez banago, bigarrena desertu geratu zan, hemen hau bat judikatu zanean, bigarren lotea desertu geratu zan, eta horregin zan esan prozedura baimentzen dauen moduan, behin desertu geratuta negoziazio, kontratu negoziatu bat edo kontratu txiki bate, hori da, kontratu txiki batekin zan, prozeduraren barruan, eta horlan zerbitzua bermatuta dago beste eraikinetan esan dagigun. Bale, orduan bigarren lotea esleituta dago, ez? Bai, momentu honetan esleituta dago, hori da. Horre dago, arazoa dago lehenengo lotearen besterik, bale. Hori da. Carolina. Vale, pues entiendo que cuando se acabe el contrato menor de este segundo lote se procederá a abrir un pliego o se va a mantener en contratos menores. Perdona, es que me llama la atención porque como antes era un pliego, pasó a contrato menor, entiendo por la situación, pero luego ¿qué va a pasar? No, la cosa es que cuando se sacó este contrato la última vez se sacaron los 2 lotes. El segundo quedó desierto, entonces en el 2022 para poder hacer frente al servicio se hizo un contrato menor. Ahora cuando se ha sacado el nuevo pliego, el que ha quedado desierto, se han vuelto a licitar los 2 lotes. Ha quedado desierto el 1 y el 2, los dos. Entonces, el 1 hay que prorrogarlo porque ya teníamos en vigor un contrato con una licitación y en el segundo, para poder dar servicio hasta la nueva adjudicación, se ha vuelto a hacer un contrato menor, en concreto además, o sea, un contrato menor hasta la nueva adjudicación, que esperemos que esta vez, pues bueno, que se presente alguna empresa.
Bale, behin prozedura kontuak argituta, boskaketara pasatuko. Gehiago? Bai, karo, bi kontratuen orduak eta hori pixkat azaltzeko, igual ondo ez ulertu zugulako eta jakitearren ikusten genuen hori arreta dituzion eta hori ez jakintasunatik izango da. Filmen emanaldiaren hori bigarren lotean filmen produkzioaren zerbitzua 2022an 300 euroko kantitatea agertzen zen hemen horietan, eta 2023an agertzen dira uste dut okerez banago 26 euroko diru, hemen agertzen da asistencia técnica de RKI, Andrés Isasi en el lote 2, servicio de producción de películas 26,37 euros, arrazoi bat egongo da, eta 2022an agertzen zen 300 euroko kantitatea, bai jakitearren zer dela eta aldatu den hori, igual beste era batera ematen da, edo... Bakarrik plegu berriak. Bale. Horiek dira plegu berriak, ez da? Bai, alderatu ditugu plegu zaharrak plegu berriekin, eta duda sortu zaizkigu hor. Azkenean gauza teknikoak izan daitezke, batzuetan agertzen dira orduak, gero agertzen dira aldiak, orduan... Berriak saiatu gara egiten 2022an izandako realitatearekin, bale? Orain buruz partida hori konkretuki zergaitik 300tik kopuru horretara pasatu den, ez dut gogoratzen, baina da egin dugu, hartu ditugu 22an izandako faktura guztiak, kontuan hartuta zerbitzu mota bakoitzeko zenbat ordu izan ditugun eta saiatu gara moldatzen errealitatera. Vale, orduan horren araberako... Bale, besterik ez badago, oraingoan bai, boskaketara pasatuko gineaketeke, kontratu prorrogatzaren aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzale eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, gainontzekoak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta Alderdi Popularra. Beraz, onartuta geratzen da puntu hau. Hurrengo puntura joango gineateke, Presidente Andrearen informazioa. Deialdiagaz batera joan jatzue orain arteko eukidogun ekitaldien informazioa eta hurrengo hilei begirako programazio aurrerapena. Ikusten dozuen moduan, danetarik eukiko dugu oraingoan aputxu bat denetarik, eta gustokoa eta disfrutatzeko modukoa izatea espero dugu. Helburu horregaz egiten dugu gustu eta kariño osoz lantaldean eta. Ez dakit preguntarik edo daukazuen. Espadau hurrengo puntura joango gineateke. Galdezkeak izango litzateke dagoeneko. Eta, lehenengo galderea, Elkarrekin Podemosek erregistratuta daukana da. Carolina, mesedez. Marcatú. Bueno, la primera pregunta es sobre Getxolandia. La pasada Junta Rectora solicitamos valoraciones y conclusiones de Getxolandia y la cabalgata de Reyes y se nos dijo que entonces no se había realizado el proceso de valoración. Nos gustaría saber si ya se cuenta con esa evaluación y si es posible dar cuenta de la misma en esta Junta. Getxolandiaren inguruan esan geinkena da, aurreko batzordan aurreratu zan moduan, valorazio aurrekorran positiboa zala, berba egindakoa eta bar, bai erabiltzaileek zein ferianteak eurak pozik egon dira lanean, eta behin ferianteek egiten daben valorazioa hartuta, batez ere valorazio ekonomiko bat da, eta euren kaja, esan da egikunda egiten dabena, eta pozik dagoz, eta guztira 50.670 euroko kaja egin dabe, esan da egigun, eta pozik dagoz. Hori da, aurkezten da txosten bakarra. Jakitarren, erabiltzaileen valorazioa
nolabait neurtzen da era batean, edo banatzen da, zakit, galderak egiten zaizkie, edo... Erabileraren arabera. Erabilera ikusten da dagoala, eta orduan badago. Eta jendeagaz berba egiten da, eta jasotzen den feedbacka positiboa izan da, berba egiten. Orokorrean. Ez dago kuestionario, ez dugu kontratatzen ikerfel edo langoren bate hori egiteko, baina jasotzen den feedbacka ona izan da. Y no tenemos datos de asistencia y esas cosas, ¿no? Hombre, egon daiteke esan datu asistentziak, izan daiteke kaja, zati, presioa, eta hor daukazu asistentzia bat, baina hori da konsumoa, ez asistentzia. Ze konsumoa gitxiago izan daiteke asistentzia baino. Hau da, ni joan naz, baina ni ez naz montatu. Baina joan nazenakaz bai montatu dira. Procedo a la siguiente. Bai. Vale, sobre la GATE de UNA, el sábado 4 de febrero se convocó el día de la GATE de UNA y a todos los coros de los barrios. En Romo, en la Plaza Santa Eugenia, tal y como nos trasladaron los diferentes coros, suele ser habitual que se les envíe a todos una canción conjunta para cantar en la plaza a la vez. Este año nos han comunicado que no se ha recibido dicha canción, por lo que tuvieron que acordar ellos mismos el momento de cantar otra. La pregunta que queríamos saber es quién es responsable de dicha labor y qué ha sucedido este año para que no hayan recibido todos los coros una canción para esta convocatoria. Bale, honen inguruan, esan beharrekoa da, hau antolatu edo koordinatu egiten dagoena, agate dena eguna, kulturetzea dela. Honek ez dago esan gura, kulturetzean izenik emoten espadabe, beste talde batzuk be agertzea besten, hori espontanioa da, eta orduan gertatu daiteke. Eta, bueno, nik dakidana, pasatu duztienaren arabera, partitura edo 2008an eta 2013an baino esan emon, justo urte horretan talde aldaketa bat egon dalako, eta agate den egunean mundu guztiak daki topaketan abesten dan abestia altzaldun abestia dala. Osea, hori da agate deuna eguneko, Santageda eguneko abestia. Keskagarria irudituko litzakit, abes batzen batek ez badauka abesti horren partitura, ez badabe entzeatu lehenago edo dana dalakoa. Hori, vamos, tradizioa da beti urtero, alkarregaz abes batzuk guztiek abesten daben abestia altzaldun daiguna dala. Trasladamos la pregunta porque se la trasladaron a mi compañera de grupo y por eso la trasladamos aquí. Vale. Gracias. Vale. Urrengo galdera, EH Bildurena izango litzateke 366 erregistrodun zenbakikoa. Zakit, Mikel, zuken gozu? 366 izan duzu, Bai, baina hori da hori ja... erantzuntzat hartzen dugu, ezta? bai. Vale. Orduan, urrengora... Oitzon, 366. Bale, 365 elkarrekin zan, 366, eginda, 367... Bai, 2022ko irailaren 2an kultura sormenerako diru laguntzak emateko deialdira aurkezteko epea amaitu zen. Oinarritan, azaltzen zen 3 hilabeteko epea zeukala kulturetxeak ebazpena egiteko. Hala ere, 5 hilabete igaro diren arren, oraindik ez da ezer argitaratu eta sortzaile zaie epe aldaketaren berri eman. Horiek horrela, hurrengo galderak ditugu. Zein izan da atzerapen horren arrazoia? Zergatik ezaile sortzaile atzerapenaren eta epe aldaketaren berri eman? Noiz aterako da ebazpena? Bale, honetan esan beharreko daukagu, egia esan, proiektu nahikotsu aurkeztu direla, 72 hain zuzen be, eta horrek guztiak baloratu behar direla. Baloratu ahal izateko honek proiektuak irakurri behar dira, eta batzutan luzetsuak dira, aztertu beharrekoak, eta bar.
Gero kontuan eduki behar den beste faktore bat da, epaimaia osatzen daben personen agenda, disponibilitatea eta tribunaleko persona batzuk ez dira kulturetzeko langileak, euren bizimodu normala daukie, kulturetzetik kanpo, sektoreko profesionalak dira do jakitunak, da bueno, hainbat gauza, hori da atxaki bat, errealitate bat, datu bat da, eta beste gauza bat, beste errealitate bat da, eurei egin behar izan jakezan hainbat errekerimendu. Hasikera baten, errekerimendu mota bat egiten jake, gaur-gaurkoz esan nahikena da proiektu guztiak baloratuta dagozala, espediente osoa fiskalizatzeko prest dago, baina egia da saritu baino aurretik, saritu edo beka hau zuzenean izendatu aurretik, beste dokumentazio batzuk eskatzen dutzegu, adibidez, ogasunean eta gauza guztiak egunen eukiteko. Eta batzuk ondino, errekerimendu fase hori ez dabe bete, eta euren agirien zain gagoz. Beraz, behin falta diren agiriak daukaguzanean, txostena fiskalizatuko da eta mongo jake. Helburua otsaila honetan, dana sinatuta eta transferentziak eginda egotea izango litzateke. Baina, horrek dira azalpenak. Bale, mila esker. Orduan gertatzen da, esango dugu saritu edo bokatu batzuen eskatu zei errekerimentua eta horien zai... Horren zain dagoz. Bai. Urrengoa izango litzateke 368. EH Bilduren abe bai. Bai. Kulturetxeko zuzendari teknikoaren lanpostua lanbiden argitaratu zen urtarriaren 11an. Lanpostuaren deialdi argitaratu eta 2 astera gutxi gora bera, hasiera baten lanposturako eskatzen ziren baldintzak aldatu egin ziren. Hori dela eta honako galdera ditugu. Zer dela eta aldatu ziren baldintza hauek? Eta dagoeneko hautatua izan da lanpostu hori betetzeko langilea? Honetan ikusiko zenduen moduan, RPT-an kulturetzeko zuzendari teknikoa izateko dagoan errekizitoa hizkuntz perfilaz aparte diplomatua izatea dela. Eta orduan lanbidera hau eskatzen danean, heltzen jakuz edozin diplomatu. Hau da, ni neu aurkeztu neintekean, nire diplomatura eta graduagaz aurkeztu neintekean. Baina zer gertatzen da? Lana eneukela jakingo egiten, ez nazelako soinu, argiztapen, mantenimendu eta horretan aditua. Orduan egiten dena da, beste eskarkizun bat egiten jako lanbideri, perfil hor, diplomatu izan da, baina berezitasun eta karakteristika horrek eskatuta. Eta heltzen diranak ez dira balioagarriak. Orduan egoera hau ikusita, landu egiten da habilitatuekaz, ze prozedura zelan egin geinken persona honen aitatasuna bermatu alizateko eta kulturetzeko zerbitzuak kaltetua esan ezeitean, eta orduan daukagun langileen artean ikusten da egokiena izango litzatekela gaur egun daukagun produkzio eta mantenimendu lantaldean, hor daukagun figura bat, baldintza guztiak betetzen dauzanez, RPT-ak eskatzen dauzanez, perfila eta dana, izatea Komisión de Servicios baten zuzendari teknikoa langile hau, aitatasun baimena dagoan bitartean, lana aurrera taratzeko. Eta honek, persona honek izten dauen utzune hau, aitatasun hau egiten dauen bitartean, bere prozedura egin zaneko boltzatik kudeatzen da. Eta orduan postu guztiak daukaguz beteta, momentu honetan, prozeduranen baten barruan. Barruko langileak Komisión de Servicios baten zuzendaritza postu honetan, zuzendaritza tekniko postu honetan, eta boltzatatik hartu da disponible egondan urrengoa persona honen
utzunea betetzeko. Ondo ulertu ez dut. Orduan egin dena, izan da, bideratu zen lanbidera nolabaiteko eskakizun batzurekin, hor bueltan etorri zena esen zehazki nahi zenutena, erabatean esan da, eta erabaki zenuten barneko talean bilatzea langile bat, eta gero horretan aldaketa egin langile hori sartu, eta boltsa batetik atera bere lanpostua betetzeko, dena beteta geratzeko aitatasun baja dagoen bitartean. Hori da. Baina ezin zitekeen bideratu lanbidera espezifikoa zen dinot, esan duzu edo zein aurkeztu zitekeela, igual egin zitekeen edo lanbideren lana da, hori da galdera. Ba, hori da egin zana, lehenengo eskari bat egin zan, eskari horregaz esan ezer lortu, bigarren eskari zehatzago bat egin zan, esan ezer lortu, eta orduan beste urtenbide hau ikusi zan. Eta nire eritziz, asko hobea eta zuzenagoa. Ze lehenengo egiten da barrukotik eta lanbidera ja bakarrik joaten gara normalean, beste urtenbide guztiak ez da benean fruturik emoten. Eta orduan, kasu honetan usteot, inkluso egoera honek eroan gaitu, lanketa sakon bat egin ostean, prozeduraldetik eta bar, zuzenagoa dan gauza bat eginez. Ja, prozedura ofizial, irakunde publiko batek egin dagoen prozedura ofizial baten bidez, postu guztiak betetzea. Bai, de hecho, gertatutako emaitzak guk ondo ikusten dugu, hasieratik egingo balitz, uste dugu bide zuzenagoa izango liratekeela, hau da, hurrengo batean, igual berriro hasierako azterketa barrura egiten moduzue, langileekin horrelako erlazio hobea mantentzeko, hobeto ikusiko dugu. Ederto. Honen inguruan besterik ez badago, 3-6-9 joango ginateke, kasu honetan be, EH Bildurena. Bai. Musikebarri ireki zenean, eraikinaren iragarkietan honako hau irakur zitekeen. Arte Kultura eta Kongresu Zentro berriak 3 auditorioen ditu, erabileran hitzeko hitzaldi areto bat, azoketarako, kongresuetarako, erakusketarako eta barretarako galeriak, jatetxe bat eta 4 ambigu. Bai, jatetxe bat zeukala iragarri izan, eta horiek horrela honako galderak dauzkagu. Jatetxea prest egon arren ez du zerbitzurik ematen, noiz aurreikusten da jatetxea irekitzea, eta zergaitik ez da ezer egin orain arte, zer gertatzen da ambiguekin, zergaitik ez dira ireki, nola kudatuko da jatetxea eta ambiguak, Musikebarri ireki zenetik zer ez dago oraindik martxan, zergaitik ez duzu planifikazio bat egiten utzi dauden areto edo gelak herriko elkarteek erreserbatu ahal izateko, Villamonte kulturetxeak edo errekean egiten den moduan? Bale. Bertsolariek egiten duen moduan, kasi amaieratik hasita, amaierako puntu hartuta, Musikebarrik praktikamente dana dauka erabileran, eta zer ez dagoan martxan, gauza bakarra hori da, taberna, ostalaritza zerbitzua orokorrean. Ostalaritza zerbitzua orokorrean, beste guztia martxan daukagu, eta zergaitik ez dagoan martxan, naiz eta orain moten dauen normaltasun baten bizi garala, esan beharra daukagu azkenengo urteak enmarkatuta egon direla pandemia baten bidez. Eta ostalaritza hor egon da apur bat kolokan esango dugu kakotx bitartean, ezta? Orduan kulturetzen moduan ikusi izan duguna izan da momentu honetan beste ostalaritza zerbitzu bat martxan jarri aurretik kultur sektorea babestu behar genduala. Beraz, kulturetzetek egin duguna izan da denbora guztian, kultur sektorea bai amateur zein profesionalentzako baliabideak martxan jarri. Eta horretarako, lehen esan dugun moduan aurreko puntu baten, Musikebarri izan da Euskal Herri mailan programazio gehien eduki dauan aretoa, Euskalduna alde batera itxita, kultur sortzaile programazio eta barren ganako apostua eginda eta ostalaritza alde batera itxi da.
momentu honetan ikusten genduala, sektoreak, kultur sektoreak babes bat beharre bala, eta hor jarri dira indarrak. Eta etorkizunean, apurkan, joango gara jatetxetan biguen ostalaritza zerbitzua martxan jartzen. Orduan, ez duzu aurre ikusten datarik, ez? Hori egiteko. Hasiko gara egiten, baina zabaltzeko noiz egongo dan ezin dut datarik esan. Vale. Vale, hau izan da 3-6-9, urrengoa 3-6-0 da, akats bat egin eta hori genuen, errepikatuta dago. Eta gero orain, 371 izango litzateke, gai zerrendatuta ez dagoana, baina lehen esan dutzu edan moduan, deialdiagaz batera bai joan dala. Haungoen EH Bilduren. Bai, kulturetxeko zuzendariak hilabeteak daramatza bere lanpostutik kanpo, hori dela eta honeko galdera ditugu, zuzendariak bajan jarraitzen du, zerraitik ez da ordezkorik izendatu zuzendari gisa, zeintzu dira ordezkapenak egiteko irizpideak? Bueno, honen inguruan esan beharra daukadan gauza bakarra da, urtarrieko batzordean galdera hau egin zala, eta erantzun zala, abendukoan okerrezuanago be egin zala, eta erantzun zala, eta aurreko batzordetan esandakoari erremititzena zela, eta horretara hori da erantzuna. Bale, idatziz ez litzateke besterik egongo, ez dakite ahoz besterik esaterik daukazuen. Bai, Gonzalo? Gracias. Sí, nosotros en la última junta rectora hicimos una pregunta sobre una serie de actividades que en principio en la memoria tenía 0 asistentes. Se ha enviado pero en una de las 2 que tenían 0 asistentes, que hemos comprobado que en la actividad, era una película Ni te circula, efectivamente tuvo 0 asistentes y luego se hizo en la Escuela de Música Andrés Isasi con asistencia, pero luego nos quedaba otra duda de otra actividad, encuentro-visita, de Alex M. Casey, que venía 0 asistentes. Entonces queríamos saber si efectivamente no hubo asistentes o que hubo un error y que se ha puesto mal el número. Gracias. Pues lo que me konfirmatzen duztie, esala inor joan, bizita horretara. Ez, zer zan? Bizita zan. Bale, orduan amaitutzat emongo genduke Otsaileko kulturetzeko arterkaritza batzordea. Eskerrik asko.